erraz eopa, Errioxako ardo hau? Errioxakoa bai, baina arabar Errioxakoa. Beno, antzeko parezio, ez? Bai, antzeko parezio bai, baina ez dira berdinak. Ardo hau lur honetatik ataratakoa da. Ta ez lurrak ez ardoak ez dira berdinak hementan. Eta gu nahi genuke gainera gure ardoa horrela konsideratzea. Guk uste dugu, ba, guk erabaki behar dugula, ba, zenbat sartu, zenbat ardoko produzitu, non komerzializatu, gauza guzti horiek oraingoz beste batzuen eskutan daude. Bueno, hasi gare politika kontuekin. Politika bai, baina politikan ere gauzak era ezberdinen batean egin daitezke. Ardoak ezberdina diren bezala, politikaren ere gauzak beste modu batean egin daitezke. Gu badakigu norberak erabakiak hartzea sanoa dela eta positiboa dela, eta guk hori baino ez dugu eskatzen. Hala ba.